Bai, garaipena garrantzitsua izan zen, azkenean partido trampa izaten dian horietakoa da, ze azkena bi joaz, baina gero beraien etxian ez da erresia irabaztia, nahiz eta partido ez asko irabazi o asko empatatu hola, ba, azkenean komplikatu da zelai horretan irabaztia, ze partido gutxi galdu dituzte manera abultatu batean, da bueno, guk azkenean lortu emaitza hona ateatzea, pixkat sufrituta, baina irabazin genuen. Bai, azkenean emaitza honek lortzen dute ba, bakoitzan konfiantza handitzea eta ba, garrantzitsua da hori ekipuan zate bai, ze ikusten zen dezu aldezula eta orduan ba, zaiatzen zera objetibo handia ba, jartzen da gora behira jartzen zera. Bai, azkenean beti esaten da diala partidu desberdinak, no? Derbia da, hiru puntu dira, baina denari gustatzen zaigulako partidua jolastia edo zein kategoritan politak izaten dira partidua jolastia eta azkenean lortu behar duguna ba, irabaztia da, ba, gora begira jartzeko. Bai, azkenean dihua urte guztia hor playoffetatik gertu eta ba, gu gaude oraintxe bertan ba, beraietatik hiru puntutara eta lortu behar duguna oraintxe bertan da behai irabazi, behai pasatu eta gora behira jartzea, ze gure objektibotatuko bat ba, izan behar du hor gora behira egotia beti. Gu urte guztian bezala saiatuko gara gure modura jolasten, da linea fondora asko iristen, aukera asko izaten, presioago jaiten, eta gu guzti dugu ba, modu horretan gerala fuerte, ekipo fuerte bat, eta azkenean ba, saiatzen gara ba, hori iten berdin dugu ze talde da on gure aurrean, eta bueno, ba, azkenean gure jokua egin da bakigu, ba, azkenean gauza garrantzitsuak lortu alditugula.